Pelotak eta orduan zelan hortzen zen duzen? Pelotak enpresa ipintik ez. Aerozi? Ez, mutikotan. Sortzi urtea da, elizpien jokatzeko zelan konpontez? Dentan zarte izan pelotak gara, entrapuzko mahokuek. Da entxe, dentan erozi, nire pelotan. Zego egizendu egin egiten orduan, pelotak egitaz. Ege ez egin nazi joan atanok eta, da, gero pelotan hasi nien atanok ez dut, zen pelotak. Nire pelotak ja profesionalnak. Eta mutikotan orduan, elizpietik urtean? Mutikotan dentan zarte izan pelotak. Trapuzko mahokuek eta entxe elizpatu. Egun egin sortzi bat ordu. Eskolean akordu? Amitze bizitza egizpien hemen, bizkaitako ama atzien. Betia nahi ziaz beti, haintze.